Neure aldetik uste dut, gaur salatu behar ditugula, adibidez, batzutan kalean errespetuz gutxiko hitzak, adibidez. Edo gauean, parrandan zaudenean neu jagitzea ataratzen nahi, sumetzikitzuak ditudalako, baina batzuetan gustatzen ezaizkigun zerak entzun behar ditugu, no? Neu aspaldi honetan esaten dut piropore horien ingurian ia zer diren piropo, no? Esaten duenari gustatzen zaizkionak esatea, edo entzuten duenari gustatzen zaizkionak. Eta gero beste bat adierazteagatik, izango litzateke adibidez neure eremu zuzenean politika munduan, adibidez neu 34 urte dauzkat, 2 ume txikitzu, eta politika munduan badakigu ez dagoela ordutegirik, eta etzeko lanak, oindino, ez daude ala edan nola era berean bananduta gizonezkoen eta emakumezkoen artean. Aurrera pausoak emoten goiaz, baina neuk uste duko ondino, asko lan egin behar dugula, ara eta nola bizitza honetan edo guztiok kalitatez bizi ahal izateko. Emakumeak lanean ari gara, etxetik kanpo, eta etxe barruko lanak ez bakarrik umeak edo erratzatzea edo bazkaria jartzea, baizik eta adibidez geure gurasoak gaixorik daudenean, eta persona nagusi bat zaindu behar dugunean, edo eguneroko txikitasun horiekin bebai, ondino lan asko dau egiteko. Egia esan, nik sortez honaz, ez dut euki indarkeri zantzurik, ez dut euki izan dut beti suerte handisa gizonez ingurautako mundu baten egon izan arren, beti ondo arropauta, oso modu gozoan tratatua izan naz, ez dakit izan den generazio gaitxik, inguru gaitxik, onalako gaitxik, eta indarkeria beste arlo askotan ikusten dudan moduan egunero, niri suertez ez da tokau izen. Orduan, pentsetan dut, kirolak daukan agian abantaietako bat da, bastakit, errespetua, elkartasuna asko adierazten den mundu darlo bat dela, ez? Eta, nik hori oso presenta daukat bizi dudalako, kirolaria sentitzen azelako, eta alderretatik, pentsetan dut, kirolak lagungarri izan daitekeela munduan daukagun indarkeri honen aurre, edo indarkeri honi aurre edo itxeko. Nik uste dut ongo gizartit, ongo kulturi asko nahiko gultzen dela hori emakumin kontrako odiero, ez adibidez kantetan, edo reketon, edo negixen dizenak kantak eta gaur nungo gumik, gero eta modernitzagoa eta honen mobilakin eta erosek kanta dantzuten da eta gatutxen alko, eta adibidez, tonta, nena, tia, Identifikatzea zaila da askotan. Emakumeok izan dugu halako eziketa bat, eta eziketa horren barruan daukagu onartua, nolabaiteko, gu izan behar gera, kontu behar ditugunak persona guztiak, gauza guztiak, gure gain dagola ardura bat, ezta? Eta ez dugu identifikatzen horren barruan nun dagoen mikromatxismoa, ezta? Eta hor dago, hor barruan sartuta dago. Eta nire adineko personengan joaten banaiz, oso argi dago, emakumean momentu honetan, daukatela ardura bere bilobak, janaria, etxeko lan guztiak bere gain daude, oraindik. Baina horretaz gain, badaukate beste ardura bat. Bere famili osoarena, eta ez dia gogoratzen beraie persona batzuk dirala, eta beraie badaukatela desioak, badakatela bere nortasuna, eukibiarko luketela bere bizitza ere, eta hori da ez daukatena, normalean emakumeak. Horrela jaso dugu, eta oraindik hori iruditzen zaigu normala. Eta hori agresio bat da, baina beste asko daude, eta hori da nahiko genukena jendeak ikustea, batez ere emakumeak ikustea, ezta?